Iruñeko alkatetza lortzeko boto gehien duen indar aurrerakoiaren alde bozkatuko du Geroa Bai. Horrela jakinarazi du koalizio horren alkategai Koldo Martinezek, hau da, EH Bilduko hautagai Joseba Sironen aldeko botoa iragarri du hitz horiekin. 8 zinegotzi lortu ditu EH Bilduk, eta indar aurrerakoien artean ark lortu du boto gehien. Blokeoa atzean uzteko aurrerapauso bat emateko eskaini du bere burua Martinezek, ohartarazi du soluzioak bilatu beharko direla, beste indar aurrerakoi batzuek Iruñerako proposamen aurrerakoia galarazten badute. Argi dugu, Geroa Baik, bai Iruñan eta bai beste udaletan ere, alkatetza lortzeko boto gehien lortu duen edo lortu duten indarrei emango diegula geure botoa ere. Beste indar batzuek beharrezko boto kopurua izan da, hau oztopatzen badute, irtenbide alternatiboak bilatzen saiatu beharko dugu denok, indar progresistak elkarri aurki gaitezen. Eta Elma Sainzi erantzunez, argi utzi nahi dut baita ere, Geroa Baik bere botoa Elma Saizen alde ematea eskatzea, alkatetza UPNeri oparitzea dela, eta hori Geroa Baik ez du inolaz ere egingo. Gabon, Bizkaian EAJak nabarmen bera egin du, EH Bildu aldiz, bigarren indarra bihurtu da 6 zinegotzirekin. Eta gaurkoan alderdi subiranistak agerraldia egin du Bilboko hauteskundeen balorazioa egiteko. Hala, Maria del Rio koalizioko hautagaia oso positibo mintzatu da, inoizko emaitzarik onenak lortu baitituzte eta abstentzioa gora bera 3.000 bozka gehiago jaso dituztelako. Beraz, proposamen politikoak lehenetsi diren kanpaina honetan, EH Bilduk inoiz baino jende gehiago konbentzitu egin ditu. Oraingoan, bigarren indarra gara ere, eta beraz Bilbo eraldatzeko alternatiba. Eta noski, alternatiba horren buru izango gara. Izan ere, berritasunen artean dago, indar ezkertiarrak edo aurrerakoiak gobernu osatuko duen eskuina baino gehiago garela. Eta beraz, ezkerreko alderdiak aukera izango dugu EAJ politika sozialetan aurrera egitera behartzea. Horrela, burua ezkertiarretzat dutenek demostratzeko aukera dute oraingo honetan. EAJak Bilbon nagusitasuna mantendu arren, inkestek iragartzen zuten gehiengo osotik urrun gelditu direla, izan ere, Bizkaiko hiriburuan bi zinegotzi galdu dituzte jentzaleek, hala ere, Juan Maria Aburto Bilboko alkatea izango da berriro. Hala, hauteskundeen balorazioa egin du EAJako ordezkariak sare sozialetan partekatutako bideo baten bidez, eta nabarmendu duenez, parte hartze basuaren inguruan gogo eta egingo du alderdiak. La ciudadanía de Bilbao ha querido, una vez más, que seamos la lista más votada con una gran diferencia sobre el siguiente. No obstante, con humildad, reflexionaremos sobre la baja participación en Bilbao. En los próximos días, bajo la dirección del partido, trabajaremos para hacer un gobierno fuerte y con amplia mayoría. Gipuzkoan berriz, hauteskundeen ondorenean, zenbait alderdi hasi dira negoziaketan, EAJak eta PSek biek berretsi dute orain arteko itunari eutsi nahi diotela, baina Gipuzkoan beste alderdiren baten babesa beharko dute aurrera egiteko. Udan Arbeo. Gipuzkoarrek ziklo aldaketa eskatu dute, EH Bilduk aurtengo hauteskundeetan 22 eserleku eskuratu ditu batzar nagusietarako eta beraz koalizioa abertzaleak aurre hartu die jeltzalei. Izan ere EAJak 17 eserleku eskuratu ditu. Jada negoziaketekin hasiak dira alderdiak eta badirudi PPk izango duela giltza Gipuzkoako gobernua osatzerakoan. Izan ere EH Bildu Elkarrekin Podemosekin batuko balitz eta EAJ PSrekin batuko balitz 24 eserleku izango lituzkete eta beraz EAJak foru gobernuari eutsi nahi badio
PPren babesa ere beharko luke beti ere PSrena mantenduz, baina dagoeneko EAJak eta PSek berretsi dute orain arteko itunei eusteko asmoa dutela. Oraindik ez dago ezer itxita eta Maialen Iriartek EH Bilduren ahaldun gaiak oraindik aukerak ditu ahaldun nagusi izateko, baina ikusi barko da zein negoziaketa eta zein akordiotara iristen diren. Momentuz baina Miren Etxebestek Elkarrekin Podemosen ahaldun gaiak hauteskundeen balorazioa egin du hemen Donostian euren egoitzan eta bertan adierazi du Gipuzkoako ahaldundia PSren esku dagoela ezkerrerantz edota eskuinerantz egiten duenaren arabera. EAJak ez dutela nahikoa indarra gehiengo nahiko bat eukitzeko. Eta Mendozaren aldeko PPren botoak ezinbestekoak izango direla. PSri dagokio, Alderdi Sozialistari dagokio erabakitzea ezkerrerantz begiratuko duen, ezkerrerantz aldaketa eskatzen duten Gipuzkoako gehiengo sozialari entzungo dion, ala eskuinera begiratuko duen. Alderdi Popularraren botoak onartuta Gipuzkoako eskuineko politikak aplikatzen jarraitzeko. PSren esku dago erreforma fiskal progresibo baten alde egitea, berdintasunaren defentsaren alde egitea, etxebizitzaren legeak aplikatzearen alde egitea, ondasun handien gaineko zergak eta energetikoen eta bankuen gaineko zergak aplikatzea, edo horren ordez EAJaren eta PPren gobernuak babestea hemen Gipuzkoan. Donostian bestalde, jentzaleak gailendu ziren nahiko lehia estuan egon baldin bazen ere koalizio abertzalearekin. Eneko Goiak, EAJaren alkategaiak aitortu du donostiarrek zigortu egin dutela mugikortasunari edo turismoari buruz egindako kudeaketagatik. Udane Arbeo. Eneko Goiaren asmoa lehenengo PSrekin batzea da euren prestutasuna ezagutzeko, baina gainontzeko alderdieken ere batuko dela adierazi du. Kezkatuta agertu da, halaber 10.000 boto galdu dituelako aurtengo hauteskundeetan eta desafekzio seinalea dela adierazi du. Naiz eta donostiarrek 3. agintaldirako ere jeltzaleak aukeratu dituzten. Herritarrekin hobeto sintonizatzen saiatu beharko dela adierazi du Goiak eta jeltzalen proiektua eta hiri eredua zein den hobeto azaltzen saiatuko direla eta herritarrei gehiago entzungo dietela. Gaineratu duenez, hautetxontzietan izan duen beherakadaren arrazoietako bat izan daiteke alderdiak berak izan duen beherakadaren joera edota bestetik udalgaien kudeaketa bera. Entzun dezagun Eneko Goia. Baina tren geltokiaren eraizketa izan zen momentu jakin batean nahiko gauza deigarria nodabait esateko. Eta nahiz da azpiegitura hori ez den udadekoa eta ardura ez den udadekoa, baina bai izan zuedako adako eragina. Eta agian ez genuen hori zergaitik gertatzen zen azaltzeko ez dakit zerarik izan, ez? Eta igual egin behar genuen. Edo mugikortasunaren inguruan, edo turismoaren inguruan badira hainbat gauza, nik uste dut azalpena ere merezi dutenak, eta agian hor gu ez gera da behar bezain fin ibili eta gauza batzuk ez dire da udertu, ez? Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzak abizu horia ezarri du gaur gaueko 9 arte EAeko hegoaldean euri jasa handiak egin ditzakelako. Eguraldi iragarpenaren arabera Araba hegoaldean euriteak izan daitezke eta 15 litro metro karratuko pilatu daitezke ordubetean. Zaparrada trumoitsuak izango dira Han-Hemenka autonomia erkidegoaren barnealdean eta Araba hegoaldean txingorra ere egin dezake. Eta Gasteizen Vital Fundazioak turraren etapa bat modu virtualean egiteko ekimena antolatu du. Uztailaren batean izango da Andramari Zuriaren plazan eta turreko 2. etapa modu simulatuan egingo da spinning eta smart bizikletak erabiliz. Txamenduak buruari milaka buelta bete du minutu batean gertatzen ez denaren esklabua ordu txikitan
mamuak. Arima baten, gorputzean, aztu zaizu zure azentzea, utxetik, astea, botea kontrolatzea. Seguro nago baina gero ez, iozka bate dio baietz, batu gore biktima bestein, zoria ez dara beharrez. Seguro nago baina gero ez, iozka bate dio baietz, batu gore biktima bestein, zoria ez dara beharrez. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Koldo Martínez, Geroa Bairen Iruñeko alkategaiak iragarri duenez, ez du Elma Sainz hautagai sozialista babestuko eta Joseba Sironen alde egingo du indar aurrerakoien artean bozkatuena baita. Dena dela, hautagai subiranistak alkate izateko gehiengoa lortzen ez badu, irtenbide alternatiboak bilatuko dituela azpimarratu du. Horren harira iragarri du kontsentsuzko hautagai izateko eskainiko duela bere burua. Argi dugu, Geroa Baik, bai Iruñan eta bai beste udaletan ere, alkatetza lortzeko boto gehien lortu duen edo lortu duten indarrei emango diegula geure botoa ere. Beste indar batzuek beharrezko boto kopurua izan da, hau oztopatzen badute, irtenbide alternatiboak bilatzen saiatu beharko dugu denok, indar progresistak elkarri aurki gaitezen. Eta Elma Sainzi erantzunez, argi utzi nahi dut baita ere, Geroa Baik bere botoa Elma Sainzen alde ematea eskatzea, alkatetza UPNeri oparitzea dela, eta hori Geroa Baik ez du inolaz ere egingo. Bozka eguna pastu daia da eta oraindik ez dago deus argi Nafarroako panorama politikoan. Orain, udal eta parlamentua osatzeko tenorea heldu da, eta horrekin batera alkate eta lehendakaria ere erabakitzekoa. Parlamentuari dagokionez, UPNek du gehiengoa 15 eserlekurekin, baina ez du gehiengo absolutorik. Gibeletik, PSNek 11 eserleku ditu. Honek du giltzarria aliantzak egiterako orduan. Yo hoy a la mañana he llamado a la candidata de Geroa Bai, a Eurobarcos, y también he hablado con Begoña, aunque ya hablé con ella el domingo a la noche, para una primera toma de contacto, porque luego la idea es que bueno, pues las reuniones ya sean trilaterales, ¿no? Gogora dezagun 2015ko legealdian indar abertzalekin bat egin zuela PSNek. Udala EH Bilduren esku geratu zelarik eta parlamentua PSNren esku. Eta azken legealdian ordea PSNek udala UPNeri oparitu zion. Eta aldiz EH Bildurekin egindako koalizioari esker, Txibitek lehendakaritza lortu zuen. PSN haizeak nora banderakara. Momentuz birritan errandu ez duela EH Bildurekin negoziatuko. Como prometí a lo largo de toda la campaña, no voy a hacer alcaldesa a la señora Ibarrola, pero también he dicho, y de manera reiterada, que los socialistas no vamos a hacer alcalde a Joseba Sirón de Euskal Herria Bildu. Iruñeko bozka mapari erreparatzen badiogu argi dago UPN eta EH Bildu direla jaunta jabe Iruñean. Orain momentu honetan Iruñan badago inoiz izandako gobernurik aurrerakoiena. Barkatu, planteamendurik, badago emaitza, badago korporaziorik aurrerakoiena. Eta inork ez luke onartuko edo ez luke ulertuko hori horrela izan da
eskuinari iritsiko balitzaio agintea adostasun batetara ez iristeagatik, hau da indar aurrerakoi indartsuena ez babesteagatik. Nafarroako panorama politikoa gehiago korapilatzeko eta PSNek jokatzen duen papera biziki garrantzitsua dela kontuan hartuz, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskunde orokorrak aintzineratzeak ez dio mesederik egingo Nafarroako negoziazio politikoari. Ekainaren 17an osatuko dira udalak eta igandeko hauteskundetako emaitzak ikusi ondoren udaletan gobernatzeko akordio posibletan jarri dute Arreta Oren alderdiek. Gasteizen EH Bilduk eskuratu du boto gehien, baina EAJaren, PSren eta PPren arteko akordio batek 18 zinegotzi bilduko lituzke eta beraz koalizio abertzaleak ez du erraza alkatetza eskuratzea. PP geratu da 3. Arabako hiriburuan eta adierazi du prest dagoela bere bozak emateko EH Bilduk goberna ez dezan. Arabako Foru Aldundian EAJak eskuratu du berriro agintea, baina EH Bilduk hobetu egin ditu emaitzakan ere. Rocío Viterok adierazi du harremanetan jarria dela PSrekin, EAJarekin eta Elkarrekin Podemosekin, ahalik eta hitzarmenik zabalenaz alkate izan ahal izateko. Izan ere, EH Bilduren alkate gaiak gogorarazi du berea izan dela zerrenda bozkatuena Gasteizen. Bestalde, Miren Etxebeste prest agertu da hautesontziek aldarrikatu duten ezkerreranzko aldaketaren alde egiteko. Elkarrekin Podemos koalizioko Gipuzkoako batzarkideak adierazi du, hauteskunden emaitzek ziklo aldaketa ekarri behar dutela. Indarren eraketa berriarekin argi utzi behar da EAJak herritarren babesaren zati handi bat galdu duela eta PSren laguntzarekin orain arte eraikitzen aritu diren Gipuzkoa herritarrek nahi eta behar dutenetik urrun dagoela. PSeri dagokio, alderdi sozialistari dagokio erabakitzea ezkerrerantz begiratuko duen, ezkerrerantz aldaketa eskatzen duten Gipuzkoako gehiengo sozialari entzungo dion, ala eskuinera begiratuko duen alderdi popularraren botoak onartuta Gipuzkoako eskuineko politikak aplikatzen jarraitzeko. Ostera Donostian, EH Bildu oso gertu izan zuten jentzaleek, 15% egin du gora 2019ko hauteskundeekin alderatuta. Ildo horretan, beste modu bateko politika egingo duela adierazi du Juan Carlos Izagirre, EH Bilduren alkate gaiak, alegia lan egingo dutela Donostiarrekin. Udan Arbeo. Datu historikoak eskuratu dituztela adierazi du Juan Carlos Izagirre EH Bilduren Donostiako alkate gaiak. Aurtengo hauteskundetan 23.387 boto eskuratu dituzte, aurreko hauteskundekin alderatuta 15% boto gehiago dira horiek eta EAJatik bereizten zituzen 14.000 botoen aldean aurten 1.000 botora besterik ez direla gelditu adierazi du Izagirrek. Inoizko daturik onenak eskuratu dituztela azpimarratu du eta donostiarrak azken urteetan egindako politikekin ez daudela ados iritzita gauzak beste modura batera egin daitezkela adierazi du eta horretan lan egingo dutela esan digu Juan Carlos Izagirrek. Emaitzak oso ona, gorakada nabarmen izan da, eta ni uste Donostiak esan dula behar diala, beste modua politika iteko, eta Donostia beste norabidean jarri beharra dagola. Ni uste garbi izan dala hori, ikusita emaitzak eta interpretazio bakarra uste hori dala. Gaina ni uste emaitzak oso positiboa izan diala ere, Gipuzkoan lortu da garaipenerako. Hauteskunde sindikalak bukatzear daude eta Euskal Herria ordezkari gehien dituen sindikatua ELA da. Komisiones Obrerasek jarraitzen dio eta ondoren LAB dago, UGT laugarren postuan dago. Delegatu kopurua gora bera, Euskal Sindikatuek ordezkari kopuruan ditu dituzte.
Hauteskunde sindikalak bukatzear daude eta Hego Euskal Herrian ordezkari gehien lortu dituen sindikatua ELA da. 2023ko apirileko kontaketaren arabera delegatuen 36,13 eskuratu du. 8.920 alegia. Komisiones Obrerasek jarraitzen dio 19,19rekin, ondoren labek 19,12rekin eta laugarren postuan UGT dago 14,28rekin. Hala ere, LAB eta UGT sindikatuen arteko aldea txikia da, 191 delegatu. Bestalde, datu horien arabera aurreko hauteskundeekin alderatuta Euskal Sindikatuek hazkundea izan dute. Hala ere, 2006tik ona LAB da Hego Euskal Herrian ordezkaritza gehien handitu duena. 2006ko abenduan ordezkarien 1,5,7 zituen eta 19,1ko kuota du orain. Gehiengo sindikaletik kanpo, hau da, ELA, Comisiones Obreras, LAB eta UGT beste sindikatu txikiago eta independiente batzuek ordezkarien 10,5 dute. Eta gaurkoan gurean Madrilgo egoera politikoa izan du hizpide Iñigo Aduriz kazetariak. Pedro Sánchezek uztailaren 23rako hauteskundeak deitu ondoren, Adurizek nabarmendu du legegintzaldia bukatutzat eman behar dela eta horren ondorioz Espainiako Kongresuko hainbat lege garrantzitsu bertan behera gelditu direla, familien legearen tramitazioa eta etxebizitzaren legearen garapena kasu. Ezkerra birkolokatzeko mugimendu bat egin duela Pedro Sánchezek, hain zuzen ere bere hurrengo hilabeteetako apostua eta helburu nagusia da PSOE-ri botu baliagarritzat edo aurkeztea, eta beraz Podemos, Sumar edota espazio horri egin zitezkeen botoak PSOEk bere ganatzea. Hauteskundez gabiltzala nazioartera begira jarriko gara, izan ere, Guatemalako hauteskundeak ospatuko dira laster. Gorte instituzionalak jakinarazi du Carlos Pineda inkesten arabera hauteskundeak irabazteko aukerasko zituela, baztertua izan dela. Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak egin du analisia gurean. Ekainaren 25ean ospatuko dira hauteskundeak Guatemalan. Kanpaina hasi zenetik 3 hautagaitza baztertzea erabaki du Gorte konstituzionalak. Azkena Carlos Pinedarena. Honek inkesten arabera aukera asko zituen. Lehendakari izateko gutxika gora egin zuen, TikToken egin zuen kanpaina bati esker, besteak beste, eta berriki jakinarazi du konstituzionalak bere hautagaitza alde batera utzi duela. Antza, Gorte konstituzionalaren arabera, akatsak egon ziren Pineda hautagai hautatu zuten batzarrean. Erabakia ezagutu bezain laster, Pinedak Twitter sare sozialean esan zuen estatuaren kooptazioak, ustelkeriak eta diktadurak irabazi duela. Nazioarteko elkarteen artean ere hautsak arrotu ditu erabaki honek. Giza eskubideen batzorde interamerikanoak eskubide politikoak berma ditzan eskatu dio Guatemalako estatuari. Gainera, Carlos Pineda ez da bakarra izan, aurretik Roberto Arzu eta Telma Cabrera ere baztertu zituen konstituzionalak. Satrustegik badu informazio gehiago horren inguruan. Carlos Pineda izan da baztertu duten 3. hautagaia, bizpahiru egun lehenago Roberto Arzuren hautagaitza ere bertan bera gelituko zela adierazi zuen konstituzionalak. Kasu honetan, hauteskunde eta alderdi politikoen legea behin baino gehiagotan urratzeagatik. Pineda eta Arzu baino lehen, duela hilabete batzuk, jakinarazi zenez, Telma Cabrera buruzagi indigena baztertu zuten, eta berarekin batera lehendakari ordegai zen Jordan Rodas. Azken hau giza eskubideen alorrean jantzia. Rodasi, konstituzionalak leporatu zion etzuela aurkeztu estatuarekin zorretan etzegoela berresten zuen dokumenturik. Rodasek baina abenduan entregatu zuela azpimarratu zuen. Hau dena erbestetik, duela urtebete erabaki zuen Guatemala uztea gobernuarekin kritikoa izateak ekar zitzakeen ondorioen beldur. Gai zaldatuko dugu orain, izan ere Eusko Jaurlaritzak 2024ko lan egutegia onartu du 12 jai egun zehaztuta. Egun horiei udalek eta aldundiek dekretatu beharreko beste 2 jaiegun gehitu behar zaizkien. Martxoaren 8 lan eguna izaten jarraituko du datorren urtean.
Eta bihartik aurrera hileko mingarria duten emakumeek 3 eguneko gaixoaldirako eskubidea izango dute Hego Euskal Herrian. Aldi baterako ezintasun berezi baten gizara sailkatuko dute langeldialdia eta hori eskatzeko ez da gutxieneko kotizazio aldirik beharko. Espainiako estatuak hartuko du bere gain lehenengo egunetik eta ez du epemugarik izango. Otsailaren 16an onartu zuten abortuaren legea Espainiako Kongresuan eta bertan jaso zuten neurri hori. Eta bihartik aurrera taoa martxan izango da Gasteizko zenbait auzotan. 3.300 plaza gehiago arautu dira, Juditmendi, Santiago, San Cristobal eta Adurtza auzoetan. Auzoko bizilagunek jada txartel bereziak eskatu ditzakete araututako plazetan aparkatzeko. Loop startupa duela 2 urte sortu zenetik, irisgarritasunaren esparrura eta erakurketa erraztera bideratu zen. Adinekoek, dislexia duten aurrek edo ikusmenean galerak izan dituzten pazienteek autonomia nahikoa izan dezaten edozein testu motari aurre egiteko. Eta horren inguruan hitz egiteko Uxue Mancisidor, CEO eta Loopeko sortzailetako bat daukagu pantailaren bestaldean. Gabon, Uxue? Api, Gabon. Bueno, lehenik eta behin, nola sortu zen Loop? Bai, Miriam, Loop sortu zen genenean unibertsitateko azkenengo urtean. Guk ikasi ginoan, talde sortzaileen barruan genen pertsonak ikasi ginoan batetik ekintzaitza eta enpresarloko ikasketak eta bestalde ingenieritza informatikare bai. Eta pixka, dan martian sortu zen hori, unibertsitateko azkenengo urtean gauzak eitzeko gogotik. Nolako teknologia erabili duzue gailu hori egiteko? Bai, hori, gure produktuek eitzen da bena da edozein testu ahotsa bihurtu. Orduan, adimen artifizialan barruan, dihartxakako da visión computacional, eta gero sintesis de voz, eta conversión de texto a voz, da pixkat eitzen dugun. Eta hau, guk honen barruan laguntza asko euki dugu, batez ere ahotzan sintesian, euskerazko ahotzen sintesian, AOLab ikerketa zentroak lagundu dozku, EHUko zentroan barruan, eta pixkator zentrau gara. Hori galdetu nahi nizun ere, nola eraman duzue prozesu guzti hau aurrera? Bai, hasiera baten, gu pixkat bat teknologia honek zitsuan aukerak ikusitxaskenean gaur egun merkatuan oso garatuta dagoen teknologia bada. Orduan gure lan handixea zegoen pixkat ulertzian benetan ikusteko arazoak dituen pertsonek, o dislexia dauken pertsonek, egunekoan ze arazo dituen, edo irakurtzeko arazoak eukitziak, egunerokoan ze modutan ostopatzen jauen, ez? Eta hori identifikatzen dugu erosketak itxerako orduan, kartela, edozein kartel irakurtzerakoan kalian, pertsona nagusien kasuan, bankuko libretak irakurri nahi izeterako orduan
bueno, gure prozesua izen zen lehenengo bihar honek oso ondo identifikatzea, eta ja behin hauek ondo entendiduta, produktuan diseinuan sartu ginen, ez? Behin produktua diseinautakoan, bueno, ikaslia ginen, diokan orduan, baliabideen bila hasi ginen, diru hemendik lortu, premio honetara aurkez, ez da gizen, eta hori, behin ja baliabide pixka lortu ginean, enpresa desberdinekin lanian ibili gara, produktuan garapenean. Elektronikako enpresak gehienak, Euskal Herrikoak egisa esan. Elektronikako enpresa Pamplonan Enbebluk lagundu dozku, Edurne Elizalde Hernaniko neska batek, diseinu industrialian, Whitby Bilbon, hemendik mobidu, handik mobidu eta jende askon laguntziak egisa esan. Laguntza guzti horrek saria ere izan du. Izan ere, Gizarte Berrikuntzarako Mafre Fundazioaren sarietako finalista izan zarete, horrez gain ere senior ekonomiari saria irabazi duzue. Nola izan duzue horren berri, espero altzen uten? Bueno, zela esperoko ginean egizia esan, gainera zeren parte hartzaile mordo bat, orduan, espero dozuna azkenengoa da, olako gainera proiektu handixak daren lekuan, sarixa tokatzea, hori zegoan, jendia pasada bat zala, estatu batuetako proiektuak, Brasileko proiektuak, Txileko proiektuak, guretako sorpresa handi bat izen da. Nik uste nire taldekidea eneko, uste dute izen zala premisio honekin eta hola topuin zebena, eta eneko da un animao, lako gauzetarako tizan, venga, guazen parte hartzera. Eta pixkatola sartu ginen da, gizesan sorpresa bat izen da. Eta sari honek gauza positibo asko ekarri dozkuz bat, ez ere bat difusio aldetik eta hola oso eskartuta garen Fundazio Mafreko talde danari. Aipatu duzu, adimen artifiziala erabiltzen duzuela. Nola lagundu dezake guzti horrek ikusmen galera duten pertsonei besteak beste? Bai, adibidez, ikusteko arazoak dituen pertsonen artean, jende asko gare berbaitzen, jende nagusia dela. Ez da, orduan, askok egunerokoan erabiltzen dabe, boltzilloan, lupa bat. Ze pasatzen da, lupa honek, dela azkenean aumentua daukan lente bat, kristalezkoa, konsulta txikisak eitzeko hori, presio konkretu bat eta hola konsultatzeko laguntze jauen. Baina, adibidez, periodiko osoa irakurri bia da benian, pixkat, gelditzen da, como que ez dala efizientia eta ez da bela eguneroko bihar hori igual pixkata zetzen, ez? Eta orduan gukin duguna da, merkatuan bastante, garatuta dagoen teknologia hau hartu, eta lupan, saiatu gara, boltzilluko lupan diseinua pixkat mantentzen, eta sartzen teknologia hau. Orduan, hola pixkat gure saiatzen garana da, edozein testu mota irakurtzeko autonomia aportauko daben produktu espezifiko bat sortzen. Pertsonei bai, baina baita ere osasun espezialistentzat ere erabilgarri izan daiteke, ez? Besteak beste oftalmologoak edota optiketan. Bai, azkenean pixkat profesional honek dia, ez? Daukenak kontaktuan egunerokoan gure erabiltzaileak izango zianekin, eta eurek dia onduen ezagutzen da bena jende honen bierrak, ikusmen murriztu daukan jendia, jende nagusisa, optikuak eta optometristak eta honek danek dare jende honen egunerokoan, orduan bai, gainera lan handixea egiten dabe, ez dakit euskera zela lan erderaz, ayudas optikas barruan sartzen da ez, baina bai, preskripzio asko taula egiten dabe, orduan bai, jende honen danan egunerokoan ere sartzen da produktu. Eta Uxue, zeintzuk izango dira, emango dituzuen urrengo pausuak? Bai, behitxu, esan ditu guk, hori lupari buruz gare berba eitzen, baina momentuan aplikazioa ere bai daukago, eta ja erabiltzaile desberdinak eta ere aplikazioa erabiltzen, batez ere hori jende gaztian artean, ez, mobilakin eta hola oso itxutarela, dislexia daukan jendia eta baina badabil gure aplikazioa lup daukala izena ere erabiltzen, argazki batekin zein testua hotza bihurtzeko. Urrengo pausuak zeintzu dira, ontxe, egisa esan, Mafre Fundazioan arira eta premisionen arira, eukidu gori como bastante difusio, ez? Eta honen arira, aiego da, demanda bastante lupiana eta horren ontxe pixka tokatze jakuna da, ditugun baliabideak eta ikustia berzela inbertidu bia ditugun. Hori, lupen, boltzilluko lupa honen lehengo tirada usen batekua izango dan, produkzioa, inversoriak, baliabideak, proveedoriak, aber pixka eta udana zela kudeauko dugun, aurten urtia amaitxu aurretik lupak lehengo bezeruetara ja aiegau alizeteko. Pixkator garen fokotan. Uxue, gertutik jarraituko dugu orduan, ematen dituzuen pausu horiek guztiak. Mila esker gurekin egoteagatik. Zuei eskerrik asko, Miriam. Bidazi, Bidasoaldeko ekoizleen eta kontsumitzaileen elkarteko kidea da Koro Irazoki. 2008an sortu zuten elkartea,
beren burua zaindu nahi zuten hainbat lagunek eta aitzindariak izan dira horrelako proiektu bat martxan jartzen. Urte batzuetako lanaren ondoren, 2014an ireki zuten azoka transformazio batzuk egin ondoren eta gaur egun langile bat ere badute. 180 bazkide dituzte taldean eta bazkidentzako zein bazkide ez direnentzako denda irekia da. Bidazi aspaldizko sortutako elkarte bat da, 2008an elkartu ziren, ez dakit, 8-10 bat lagun pixkat, zaindu nahi zutela pixkat bai bere burua, produktu ona kontsumitzen, ingurumena, eta gaur egun hain edatua diren ideia hauek, orduan ez ziren hain edatuak, eta hau pixkat pioneroak izan ziren. Elkarte bat sortu zuten eta erosten zituzten produktuak eta haietako baten bajeran gordetzen zituzten, gero handik biltzen zituzten eta holaz. Baina Bidazi gaur ezagutzen dugun maneran, azoka batekin, langile batekin eta produktuak ere diversifikatuak eta hola. Hau 2014an edeki ginuen azoka. Transformazio batzuk, tokiz aldatu eta hola egin. Eta gaur egun, hemen gaude, guztura gaur egun ejunta 80 bat bazkide gara, eta denda bai bazkidendako, baina baita ere bazkide ez direnentzat edekia da, bazkidek deskontu txiki bat dugu, eta hola, funtzionatzen dugu, konten gara, hola funtzionatzen dugu, eta aipatzekoa da, Bidatzik erateko maneran hiru oinarri dituela edo 3 hanka, ez pixkat hau sortu zelaik. Eta izaintzen lebiziko, bazkidei eskaintzea produktu ekologikoak, dena ekologikoan dugu, ez pixkat alderdio izaindu nahian, ez? Eta bai janaria, bai kosmetika gauzak, bai garbiketa gauzak, eta orduan, lehenbiziko gauza, hoi izaintzen ez, bazkidei, eskaintzea toki bat non errestu olako gisako produktuak erostea. Gero, bigarren hanka da ekoizlei plaza bat eskaintzea, ez gero eta ekoizle gutxiago dire, hemen Bortziri, Malerreka baztanen baita ere, sumatzen dugu hoi, orduan bederen gutxioiki urbildu aizu nahi baduzue zuen produktuak hemen saldu ditzazketzue, ekologikoan beti ere. Eta arro gaude, franko urbileko produktuak adibidez hemengoak, berakoak, azokoak beran dago, eta berako eztia badugu, hortxe urbilekoa, arantzako barazkiak, Zugarramurdiko barazkiak ere bai, Baztan Malerreka aldetik kibiak, arroltzeak, ilaskoa, esnekiak, jauregiako esnekiak, pixkataratxao kapitalera ganez, Iruñetik pasta hartzen du, bagetiak, bideoak, Herriberako arroza, irina, eta nola ez, arnoa eta olioa, baitare. Orduan hoxe, pixkat Bidazi ekoizleen dakore edekia da, edo lan egin nahi dugu ekoizleen dako baitare. Eta gero, 3. hanka izaintzen pixkat kontzientziazioa, sensibilizazioa, bertze gisako ekoizpena, bertze gisako erosketak, konsumitzaile kritiko bat zer erosten dut, nondik heldu da, ze eragina indun, ez pixkat hortatik. Eta, hortik, adibidez, Argindarra Goien Herri hartzen diogu, Euskal Herriko kooperatiba baita. Gure programa, aplikazionea software librean dugu. Eta saiatkusiko duzu gero dena ez, posible dugun guzia granelean ekartzen dugula, albezain enbas eta zabor gutxi sortzeko. Guk gehonek, plastikorik, por supuesto, ez dugu erabiltzen, papera, eta guk gerone reziklatzeko eta etxean erabiltzen ditugun bolsak, berriz ekartzen ditugunak berrerabiltzeko. Orduan pixkat alde hortatik sensibilizatu nahi dugu, eta
Hortan ere bai, saiatzen gara itzaldiak, edo tailerrak, edo pixkatiten, ogi ekologikoa egiten ari dez, edo zege hori ditugula bizikleta konponketa, baratze tailerrak, mendira ganantxe xorien kantak ezagutzeko, eta pixkatola. Orduan, hortan ere lan egin nahi dugu, izan ziren bidaziko 3 hankak. Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Tellituren esanetan, euskararen osasuna momentu kritikoan dago eta nabarmendu du euskalgintzako kideak elkarlanean aritzeko eta politika ausartak egiteko garaia dela. Hezkuntza legeaz mintzatu da eta nabarmendu du matrikulazioarekin malgutasun handiagoa izan beharko lukeela hezkuntza sailak. Gehitu du, hezkuntza legearen aurreproiektua balekoa dela euskal hezkuntza sistema berri baterako bidea irekitzen duelako. Bai, printzipioz, tentuz aztertu genuen aurreproiektua, egia esan da, aurreko egin dugun bezala, eta gure ustez balekoa da. Gobernu Kontseiluak onartu duen lege aurreproiektua guretzat balekoa da. Euskal hezkuntza sistema berri baterako bidea irekitzen duelako. Eta esaten genuen, aukera esanguratsua jasotzen ditu ibilbide horretan pausu bat emoteko. Agian pausu osoa ez dugu lortuko legea honekin, baina gure ustez bidea irekitzen du. Hombre, noski guretzat egun dugun eskola publikoaren alderatuz aurrera pausu nabarmena da. Horretan azpimarratzen genuen bereziki Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa, ideia hori guretzat oso importantea da, azken finean gainera gero legean jasotzen ziren zeintzuk baldintza, printzipio, konpromesu, bete beharrak, bete behar dituzte ikastetxeek Euskal Hezkuntza Sistema Publikoan egon, administraziokoan izan ala ez, eta guretzat hori klabea da. Hori biharretzi jorratuko da, ez dago garbi, baina bentsat ja legean jasota egotea, horrek esan nahi dau, etorriko direzen gobernuak badakitela hori bete behar dutela. Eta guk uste dugu era zorrotzean egiten bada hori, beste eszenatoki baten egongo gara, eta esan dakoa, hezkuntza sistema berri baterako bidea egingo dugula. Bide gainera nahiko eraldatzailea, ez da? Ni azkenengo aldian, alde batetik Galizian egon danago, eta Katalunian egon danago, eta bertoko hezkuntza dituekin ere harremanetan, eta egia esan da, hemen onartu dena eraldatzailea da, ez dago jasota inungo legean, eta Europan oso toki gutxitan dago publikotasunaren eredu hau, ez da? Beraz, nik esango nuke eredu berri bat dela, eta horren ondorioz, gauzatzea ez da erreza izango, ez da? Eta gero, horrekin lotuta ere jendeari asko harritzen zaiona da, nahiz eta lonloen ere jasota egon, da doakotasunarena, ez da? Doakotasuna, nik uste ere aurrera pausu bat da, nahiz eta horretan ere aldarrikatzen ari garena da, lehen bailen egutegi bat egotea jakiteko nola joango da finanziazio gehigarri hori gure kuotak ere bajatzeko, ez da? Baina, esan dakoa, balekoa da guretzat, nahiz eta hutsune batzuk ere hor egon. Bereziki, azpimarratzen genuen azan, eta hori ere egin genuen lehenengo zirriborrarekin eta zehaztapen falta. Badaude hainbat gai, nun bakarrik nola zango nukenik deskribapen lapur baten ondoren, baina arau bidi bitartez geratzen dira. Eta orduan hori egiten denean, ez dut esaten hemen, edo zein legearekin egiten denean horrek emoten dutzo gobernuari, momentu bakoitzan dagoen gobernuari aldabakarreko erabakiak hartzeko aukera. Honik ez dugu esan nahi, hori gertatuko denik, baina aukera zabaltzen da oso eran abermenen. Eta gu gure ustez, elemento batzuk finkatu behar dira. Euskeran ere nahiko kritiko izan gara, bebiaren gaiarekin, ez da? Guretzat garrantzi handikoa da finkatzea zin izango da lortu behar den helburua, eta hori ebaluatzeko ikastetxe bakoitzen irakasleen eskuetan egotea gure ez da nahikoa. Beharrezkoa da kanpo ebaluaketa bat hori pizkat ebaluatzeko. Zergatik, azken finean, euskararen prozesuan legean dagoen estruktura edo arkitektura horretan garrantzi handia du
helburuarena, ezta? Azken finean helburuak ere Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoarekin lotuta dago, eta ez badoa lortzen helburu hori, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren ateak agian ixten dira. Orduan, bakoitzak ikusi da nola heltzen den puntu horretara, baino heldu behar da. Horretarako berena da murgiltze eredua izatea erabiltzen dena. Horra ere beste hutsune bat ikusten dugu. Baina B2 eta B2arekin ados gaude, kontseiluak ados egon zen moduan, eta Euskalgintza orokorrean ados dagoen moduan, ondo, baina nola ebalatuko den elemento klabe bat da. Ekonomia arloan berriz, Michelineko milaka langile bildu dira Gasteizko manifestazioan. Gutxiengo sindikalak deitu du astearte honetan manifestazioa eta hainbat langile kalera atera dira lan hitzarmenean hobekuntza duinak eskatzeko. Horrekin batera, 4 greba egun egingo dituzte ekainean. Aurreikusita zegoen aste honetan egitea, baina arazo burokratikoengatik atzeratu behar izan dituzte. ELALA, PSK eta CGT sindikatuek astearte honetarako elkarretaratze eta manifestazio deialdia egin zuten. Eguerdian 100 langile bildu ziren Gasteizko Michelin lantegiaren aurrean, gutxiengo sindikalak 12etan deitutako elkarretaratzean. Arratzaldean berriz milaka langile manifestatu ziren hiriburuko erdigunean. 4 sindikatuek pasaden astean adostu zuten 4 greba egun antolatzea. Hala ere, arazo burokratikoengatik atzeratu behar izan dituzte hurrengo asterako. Gauzak horrela ekainaren 5ean, 7ean, 10ean eta 12ean, 3 ekoizpentzandatan greba egingo dute. Lan uste horiekin gutxiengo sindikalak haserrea adierazi nahi dio zuzendaritzari. Lan itunaren negoziazioan aurkeztutako azken proposamena dela eta. Salatzen duenez ez da nahikoa ez dituelako aintzat hartzen haiek egindako eskakizunak. Aldarrikapenen artean azpimarratzekoak dira erosteko ahalmena berreskuratzea, soldata egoera KPIaren igoerari egitea eta lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea. Komisiones Obreras UGT eta CESIF sindikatuek hotz gehiengoa Michelinen ez dituzte greba eta mobilizazio deialdiak babestu eta mahai negoziatzailean hartutako erabakiak errespetatzea eskatu dute. Oposizioak euskaraz egiteko aukerarik ez die eskaini Arkautik suhiltzaileei. Arartekoak ebatzi du oposizioetako partaideen hizkuntza eskubideak urratu zituztela eta ELA sindikatuak auzi eske bat jarri du epaitegietan. Emakume gasteiztarraren ustezko hiltzailea kartzelan sartu zuten atzo epaileak astelenean, Guardia Zibilak Zaragozan atxilotu ostean. Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak adierazi zuen, ertzaintzak urtarriletik zekiela gizonak urruntze agindua urratzen zuela. Bere ikerketa egin du, emakumearekin egon da, azterketa egin du, emakumearen lekukoa jaso ditu denak, eta horri buruz horren inguruan bere ebaluazioa egiten zegoen. Gauza bat horrek ematen duen informazio guztia balorazioa egiteko, eta beste bat
Espainiako poliziak ematen zuena, eta horren inguruko kontraste bat egin behar zen, gero erabakiak hartzeko eta bere kasuan, hemen ere arrisku propioaren ebaluazioa egin alizateko eta horren araberako neurri guztiak hartu alizateko. Indarkeria matxistaren biktimak 18,5% ugaritu ziren iaz Hego Euskal Herrian. Guztira 2022an 1.121 pertsona izan ziren indarkeria matxistaren biktimak. 2022 izan zen indarkeria matxista gora egin zuen bigarren urtea. 2020an, konfinamenduaren urtean, biktimak 848 izan ziren aurrek urtean, baino 19 gutxiago. Baina ordutik etengabe hasi dira delitu mota horiek. Arabako lurralde auzitegiak erabaki du de Miguel Auziko 5 kondenaturik kartzela zigorra kentzea. Ainhoa Bilbao, Iratxe Gaztel Urrutia, Iñaki Etxaburu, Josu Arruti eta Sergio Fernández enpresariak dira. Auzitegiak digo zigorrak 2 urtetik beherakoak direla, ez dutela aurrekari penalik eta erantzukizun zibila ordaindu dutela. Arabako probintzia auzitegiak Alfredo de Miguelek aurkeztutako azken indultua gaitzetzi ostean, ahaldun ohiak espetxea saiesteko azken aukera agortu zuen, ezoiko etenaldiaren eskaera. Hau da, osasun arrazoiengatik edo espetxe araudian ezarritako beste arrazoi batzuengatik espetxean ezartzea. Hauteskunde gauaren ostean eta EAJak izan zuen beherakadaren ostean, Arabako auzitegiak Alfredo de Miguelen espetxeratzea agindu du. Elena Cabrero, Francisco García Romo eta Ana Jesus Zulo eta magistratuek astelehen honetan iragarri dute egindako eskaera ez dela onartuko eta espetxe zigorra bete beharko duela. Azaldu dutenez, astoramendu sozial sortu du tramak, eta gainera egotzi zizkioten delitu guztiak aintzat hartuta, espetxe zigorra 2 urte baino gehiagokoa da. Orain de Miguelek 3 eguneko epea du errekurtsoa aurkezteko eta espetxeratzea gehiago atzeratzeko. Epe horren ondoren 10 baliodun egun izango ditu espetxean sartzeko, eta prozesua berak jarraitzen ez badu poliziak atxilotu egingo du. Bestalde, Aitor Esteban eta Koldo Otzandianoaren eskaerak ere aztertzeke daude, eta osasun azterketa baten zain daude. Momentu soilik Xavier Sánchez Robles, Eusko Jaurlaritzako gazteria zerbitzuaren zuzendarioia, da kartzelan sartu den bakarra. Sarek salatu du Espainiako auzitegi gorenak Zelaia eta Barbadoren aurka berretxitako zigorra. Adierazi dute Espainiar justiziak lekuz kanpo dauden zigorrak esartzen jarraitzen duela terrorismoaren aitzakiarekin. Ankerkeria Stop plataformak ekainaren 4an agerraldi masibo bat egin du Amurrioko Zabaletako ikastetxean. Euskal jendartearen gehiengoak aldarrikatzen duen bezala, kartzelak ustutzeko eta Euskal Herria eraikitzeko garaia da, ez kartzelak betetzekoa. Maitasunetik eta elkartasunetik, Aitor eta Galder, gure lagun, kide eta militante politikoak maite ditugulako, eta ez ditugulako bakarrik utziko. Maite dugu herri honekin daukaten konpromisoa.
eta haiek milaka aldiz egin duten bezala, elkartasun golde bat itzuli nahi diegu. Elkartasuna eta elkarrekiko babesa delako herri honek duen baliorik handiena, eta horregatik izango gaituzue ondoan. Euskal Herri osoko norbanako eta eragile politiko, sindikal eta sozial desberdinei dei egiten diegu, zabalduko diren deialdietan parte hartu eta babes ditzaten, tokian toki burutu daitezkeen elkartasun keinuak zabaltzarekin batera. Era berean, hurrengo egun eta asteetan, Euskal Herriko txoko ezberdinetan elkartasuna eta berotasuna zabaltzeko deia egin nahi dizuegu. Ankerkeria guztien aurrean, Euskal Herriak aurrera. Aitor eta Galder, aske. Ekainaren 10-eko sorionekuak mobilizazio herritarrarekin bat egitera deitu du kontseiluak. Urtarrilaren 14an sorionekuak Euskara nafar guztiona ekimena plazaratu zuten, deitzaileek egun osoko egitaragua antolatu dute, Iruñea ospakizun erraldoi bihurtzeko gogoz. Eta Gasteizko Txosnek abuztuaren 3tik 9 jaietarako taldeak berresten jarraitzen dute. Taldeen zerrendaia da osatuta dago, baina oraindik ez ustekoren bat espero da. 8 txosna, 3 karpa, 4 agertoki eta dozenaka kontzertu egongo dira. Ellos no sueltan barra, me quito rata atención. Seguro una olla quiero ver. Si quieres nada, vete de Iruña, que me partan la cara. A mí me da igual, y yo estoy muerto, no me importa nada. Como dímelo, bye. Presta el tira, erabakiak erabaki, bakoitzak bere karga darama. Violento, compromiso, soy Angela Davis, llamando más. No me quieren en su mundo ideal, ganado productivo, sometido. Ontzean lortu bitartean, segidezagun dantzan, segidezarren gustura enekue, Baskarixe olimpiadak eta giro sanue, lanerako prestetor. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Gatiburen Euskal Herri distopikala bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eu sotarian daudela eskuragarri ongi izan eta bihar arte.